Salam aleikum. Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorri gure ekitaldi honetara. Oraintxe ikusiko duzuen jaialdi honetan, ura izango da gai nagusia. Antzerki zein abesti izango ditugun jarraian eta eskertuko dizuegu ezagutzen dituzuen kantetan parte hartzea. Gure artisten errespetuagatik mesedez, zuen mugikorrei soinuak kendu. Espero dugun jaialdia zuen gustuko izatea. Goazen birritx eta porrotzen euritan tantzan abestia entzutera. Txalo bero bat! Gustatu zaizue? Primeran egin dute, ezta? Orain, uraren zikloa azaltzen duen antzerkia eskainiko digute. Aurrera ba! Txalo bero bat! Dazein dein atetxo talde bat Urrolako bailaran bizi zen. Atetxoak gustura bizi ziren, eta Urola ibaian arrantzan ibiltzen ziren. Egun batean, ibaira ate bat gerturatu eta ja arrainik ez zegoela ohartu zen. Urre Maria oso eskasa zen. Hala Erreka jaunari horrela esan zion. Ordu erdi beranduago, ahatetxoa Ode jaunarengana heldu zen. Pentsakor geratu zen, eta itsaso jaunarekin hitz egitera erabaki zuen. Itsaso jauna! Bai, arratsaldeon lagun. Potolo zaude, zergatik ez duzu urruna eskatzen? Azken aldian, hotz naiz, tenperatura bakoenekin ezin duzu urruna eskatu. Eguzkia behar du. Ondo da, eguzki jaunarengana
Ordu batzuk beranduago ahatea eguzki jaunarekin egin zuen topo eta zera esan zion. Nola zaude lagun? Udan poz-pozik ikusi izan ditut landare, animaliak eta pertsonak. Eta hotza egiten hasi denetik haiek triste daude, eta niri tristura hori kontagiatu didate. Aizu, hasi zaitez harri indartsu horiek ematen. Bestela, izaki bizi guztiak triste jarriko dira. Egia da bai, arrazoi duzu lagun. Gainera, konturatu naiz horrela, uraren zikloari ez diodala laguntzen. Nire argizpiak merenda guztiarekin botako ditu. Oso ondo, hori egin behar duzu ba. Handi denbora batera, ahatetxoa bere lagunekin elkartu zen eta egindako bidaia kontatzen hasi zen. Zertarako egin duzu bidai hori? Hori? Bai, bidarra egin duzu eta primeran azaldu diguzu, eskerrik asko. Jolin, zenbat ikasi behar dugun jaialdi honetan? Ezagutzen alduzu eta kolo pirritxe eta porrotxen ura bestia? Animo ba, denok abestera! Txalo bera da! Bestea kurbat Uretan piztikasta Eskua besoa eta gorputz osoa Uretan piztikasta Salto egin gora buruz bera noa Uretan piztikasta Egi aurreraka Uretan piztikasta Igeri atzeraka Uretan piztikasta Beso batera, igeren atzera Uretan piztikasta Santuka, umea santuka Uretan piztikasta Beso batera, igeren atzera
sartuta, urpean sartuta. Ura, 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 ikusi dugu bai, haze bueltak ematen dituen urak. Baina zertarako erabiltzen dugu gu ura gure bizitzarako? Buf, gauza askotarako, guazen ikustea ea zer azaltzen digute. Txalo bero bat! Kaixo, jaun Andreok. Zenbat jende etorri zareten gaur hona? Ba al dakizue nortzuk garen? Gu, tanta txikiak gara, eta zertarako erabiltzen gaituzten ikusiko duzue. Zelako pozik, Maritxu, loreak maite ditut eta ura loreak ureztatzeko erabiltzen dut, baina kontuz, ur gehiegi botaz gero ito egingo dira. Bazkalduta faldu ondoren sobratzen den ura landariak ureztatzeko erabiltzen dut. Hemen dago argiena. Txanda bero-beroa, perrexila eta gustu. Janaria prestatzeko ura ezinbestekoa da. Iturriko ura erabili Euskal Herrian ur osuna dugu eta. Zalala, rikiri, zalala, rikiri. Zein dago emezkoa paiatzek? Ala, Ronaldo, ala, kizuzen naturali zara gaztatzen. Ez barkatu, ez dut gehiago egingo. Kirol egin ondoren dutxa azkar bat izerdia kentzeko.
Egi borobila, hori urik gabe ezin bizi. Bueno, gero tia etxean praktika jarri behar duzu. Jo, nik rock pizka bat behar dut. Zer diozue? Aurrera batigu taldearen euritan dantzan kantatzen. Kutsara bero bat!
iritsi zaigu. Baina aurretik, eskerrak eman etorri zareten guztioi, espero dugu jaialdia zuen gustukoa izatea. Bukaera emateko gure eskolako izan zen Inigo munduaten kanta kantatuko dugu denon artean. Abestia karaoke dagoenez ez dezue aitzakirik. Animo eta denok abestera! Bizitzaren zikloa, geure iturburua. Ni naiz, zu zara, hura da. Bizitzaren zikloa, geure iturburua. Ni naiz, zu zara, bizitzaren zikloa, gure iturburua. Zera.